Jauzi bat emateko garaia iritsi zaio berriari, eskaintza hobetu eta euskaldun gehiagoren gana iristeko. Horretarako gogoetan aritu gara azken bi urteetan. Datozen urteetarako lanildoak aztertu ditugu eta helburuak finkatu. Gogorrak izan dira azken urteak. Krisi ekonomikoa sektorearen krisiari batu zaio eta diru laguntzak ere inoiz baino txikiagoak izan dira. Baina egoera irauli nahi dugu, hitzarmena sinatu dugu Jaurlaritzarekin eta Berria lagunen komunitatea handitu eta sendotzera goaz. Oinarri oinarritik hasi gara eta galdera bat egin diogu gure buruari. Zertarako gaude hemen? Erantzuna argi dugu. Komunikabidonen eginkizun nagusia kalitatezko informazioa ematea da. Berehalakoa zein arnasa luzekoa, egiarekin engaiatua, ikuspegi kritikoarekin eta independentearekin. Informazioa landua eta fidagarria zabaldu nahi du, eta gertakizun hutsez haratago, aktualitatearen ertzak aztertu eta errealitateen zergatiak arakatu. Hori da informazio eskubidearekin, adierazpen askatasunarekin eta irakurlearekin dakan erantzunkizunaren muina. Balio jakin batzuk oinarri hartuta egingo dugu hori gainera. Honako hauek dira. Euskaltzalea eta nazionala. Independentea eta komunitarioa. Kritikoa eta irekia. Profesionala eta konprometitua. Aurrerakoia eta feminista. Hori argi izan da, zazpi helburu nagusi izango ditugu datozen hiru urteetan. Edukiari buruzkoak dira batzuk, zabalkundari buruzkoak beste batzuk eta baita ere etxe barrurakoak ere. Komunitatea bera etxetik hasten delako. Lehenengo helburua, edukien bidez erreferentzialtasunean sakonduko dugu. Eragina eta oihartzuna dituzten edukiak landuko ditugu, eta bereziki jarriko dugu arreta gai jakin batzuetan. Eduki horiekin guztiekin erreferentzia izan nahi dugu bai sarean eta baita paperean ere. Hor dago erronka. Bigarren helburua. Berria irakurtzen duten euskaldunen kopurua handitu nahi dugu, oraingoei eutsiz eta berriak lortuz. Berria ezagutzera emateko neurriak hartuko ditugu eta noizbehinkako irakurleak gurean gera daitezen saiatuko gara. Berria lagunen komunitatea handitu nahi dugu. Proiektuari ekarpena egingo dioten lagun gehiago lortzea dugu xede eta ahalik eta eskaintza interesgarrien egingo diegu konpromisoari eusteko. Gainera, atea ireki nahi diegu komunitateko kidei. Komunitate hori jarriko dugu berriaren jardueraren erdigunean. Talde barruan komunitatea ezagutzeko urratsak egin nahi ditugu eta komunikaziorako bideak zabaltzen hasiko gara. Bosgarren helburua, barrura begira ere egingo dugu lana. Lantaldea da gure altxorrik behinena eta ura zainduko dugu. Baldintzak hobetu nahi ditugu, lan hitzarmena berritu, funtzionamendua hobetu, formaziorako aukerak eman. Berria taldea feminista bihurtzen saiatuko gara, egituretan eta edukietan. Berdintasun plana eguneratu eta ura betetzeko baldintzak jartzea izango da lehen urratsa. Zazpigarrena da zerrendako azken helburua, baina ez garrantzi gutxienekoa. Bideragarritasun ekonomikoa lortzea. Horretarako, diru sarrera berriak lortzen aleginduko gara. Publizitate eredu berriak jorratuko ditugu eta finantzaketa publikoa egonkortzera eraman nahi dugu. Euskarak eta euskarazko informazioak merezi duten komunitatea osatuko dugu. Etorri gurekin.